Neurtuengo erronka Euskaraldi jakin, inguruko jenjakin beti euskiaz hitz da. Nire helburua Euskaraldian, beraz egitera ohituta nagoen pertsona horiekin jarrera aldatzea eta hasieratik euskara zuzentzea. Olaztin aldatuko nukena da, nahiko nuke ama hizkuntza euskara izatea. Orduan, hemendik konpromezu bat eskatzen diet gurasoei, jaiotzen diren momentutik seme-alabei euskaraz egiteko eta heziketa hortan erakusteko zein garrantzitsua den euskarak behar gaituela, zein garrantzitsua den erabiltzea eta zer dagoen jokoan hitz egiten ez badugu. Euskaraldia nire erronka da euskarak gehiago erabiltzea. Konfiantza da importantea niretzat eta Euskaraldia oportunitatea da hori egiteko. Arbizu bizi naiz, orain nire herria da. Arbizu da oso herri euskalduna eta horregatik ni esforzo handia nahi du egiten euskarak erabiltzea. Eta hori da nire erronka da Euskaraldia. Kaixo, ni unenun bizi naiz, eta unenun euskaraz jende hau, eta Euskaraldian intentzio printzipalena da herriko gaztiek gehiago euskaran etea, zati hori bai faltan botatzen dela. Nire helburua izango litzateke lagunekin euskara gehiago erabiltzea eta urdiainen galduta daukagun eremuetan euskara hau berreskuratzea. Arbazun aurreko Euskaraldian askok erabai ginun lehendaizko hitza euskaraz itea, izen deila Euskaraldi hau urrenkera guztia euskaraz iteko gareia.